Nosotros seguimos con la firme voluntad de hacer efectiva la paga extraordinaria. Horixe agertu du Jaurlaritzak, ez besterik lansari berezia ordaintzeko asmoa. Baina Isabel Zelaren esanetan agindua ez dago emanda eta horretan datza hain zuzen ere auziaren mamia. Datorren astean auzitegi konstituzionalak Rajoyren helegitea aztertuko du eta litekeena da onartzea. Espainiako gobernuak ordainketa geldiarazteko eskatu dio eta automatikoki bertan bera geldituko litzateke. Segituan automatikoki generatzen da suspensioa. Orduan ez dakat inungo dudarik eta horrela izango zen. Lansaria kobratzeko bide bakarra legoke, ordainketarako agindua helegitea aztertu baino lehenago ematea. Dependerá de que se haya dado o no la orden de pago. Si se ha dado la orden de pago no se podrá suspender y si no se ha dado la orden de pago se suspenderá. Gainera, ordainketa egingo balitz, nekez itzuliko lukete funtzionarioek, Jaurlaritzak bete beharko luke agindua eta zigorra. Printzipio orokor bat da, terceros de buena fe esaten den bezala, azkenian, eta nola ez dia parterik konfliktotan, ez dakit nola esan, baina konsekuentzia horiek beren kontra ez jutia, ez? Baina ordainketa gauzatzen bada, erantzukizunak ere badaude eta Juanjo Alvarezek dio bi mailatan banatu daitezkeela, politikoak eta funtzionarioenak, bietan ere inhabilitazioak egon litezke. Inhabilitazioa garbi dagola posible izango zen, beste konsekuentzia niretzako ez da posible izango. Prevarikazio bat hemen, tipo penal bat bezala, gehiegi ematen dut, baina bueno. Beste irtenbide bat datorren urtekoak aurreratzea da, beste erakundeetan egin den moduan, eta horretan Jaurlaritzak askatasun osoa dauka urteko lansari osoa ordaintzeko, eta gerorako utzi pagak 14 edo 15 izango ote diren eta noiz ordainduko diren.